Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, euriak eraman ditu, atzo berde pratok ekarri zizkigun kolore urdin eta kea, benetan desatsegina gorko giroa. Hain tristea da gaurko eguraldia, nazioarteko edo mundu mailako egun ofizialik ez dagoela gaurko egutegian. Ara, urteko egun bakarra izango da ba. Zehaske egutegian begiratu duzu Juri? Bai, izendegiaren arabera, Alazne Mirari eta Belate izeneko pertsonen eguna da gaur. Beraz, zorionak izen hori duzuenei. Argira ez da errazoitza, ilunpetan egon dena, behar bada denborari utzi beharko zaio, entzun hori da mirariak egiten dituela denbora. Mirari bat beharko dugu bai gaurko giroa alaitzeko, kafeina ez da nahiko izango. Hasteko, gaur Nazio Batuen erakundearen baimenarekin egun berri bat aldarrikatu nahi genuke. Ospakizun berri bat. Maiatzak 11 libre badago, Gata Katanaren nazioarteko eguna ospatzeko erabiliko dugu. Gaurko egunez jaio zen Ana Isabel García Llorente Gata Katana 1981 maiatzaren 11. Kordoban, Andaluzian, artista, rap abeslaria, olerkari feminista eta politologoa izan zen. Bere poema eta abestietan bere biziko garrantzia izan zuen bere izaera feministak. Mezu aldarrikatzaile, mitologia eta erreferentzia literarioz osatutako lanak idatzi zituen. Yo no camelo perfume de Nina Ricci, sin más del libro de la Silvia Federici. Será mejor que traten mejor esas bichis, no sea que de repente me escuchen y se compinchen. Os lo tengo dicho, os lo dejo hecho al punto. La teoría King Kong no apunta, facilito tronco, deja de poner impedimentos. Kantu honen lehenengo segundutan bi referentzia feminista aipatzen ditu, Silvia Federici eta King Kong teoria. Federici ikertzaile idazle, irakasle eta ekintzaile feminista italiarra da, sobera ezaguna. Pentsamendu feminista garaikideko teorialaririk esanguratsuenetakoa da eta. Eta King Kong teoria, King Kong teori, frantsesez, Virgin Despentes eleberrigile eta zinema zuzendariak idatzitako liburua da. Testua memorien teoria kritikoaren eta manifestu feministaren nahasketa da. Eta bertan patriarkatua eta kapitalismoaren kontzeptua jorratzen ditu. Izenburuak King Kong pelikulari egiten dio referentzia. Bere ustez, film honetan King Kong sexualitatearen metafora bat da. 19. mendearen amaieran politikoki inposatutako generoen banaketaren aurretikoa. Itxutasunetik idazten dut, eta itxusientzat, atxoentzat, kamilarientzat, hotzentzat, gaizki larrutuentzat, infoiableentzat, histerikoentzat, taradentzat, neska honaren merkatu handitik baztertutako guztientzat. Eta hemendik hasiko naiz gauzak argi gera daitezen. Ez nator barkamena eskatzera, eta ez da kexatzera ere. Que monten suministros, festivales feministas contra la segregación, alimentando el tópico con discriminación positiva, que es mentira, no es ninguna solución. Yo hago lo que quiero bajo el niño, no andes sola, mujer en toda regla, poetiza con mayúsculas. Rosa Luxemburg, Clara Campoamor, Safo, Hipatia, Kenny Arcana, Eva, emakume ugari aipatzen ditu Gata Katanak bere abestietan. Horregatik, ziur naiz, jakingo balu beste abeslari batzuk bera aipatzen dutela orain, sekulako ilusio egingo liokela. Olat Salvadorrek Ahoal diskoko eskuekin abestian bere poema zati bat sartu zuen, Eider Beobide urkizarri esker euskaraz irakurrezakegu osorik. Ez dute berdin maitatzen aberatxek eta behartxuek. Behartxuek eskuekin maite dute. Behartxuek aragiaz maite dute eta gose egarriz. Egoerarik okerrenetan, premia gorrian, eta dena kontra dutela. No aman de igual forma los ricos y los pobres. Eskuekin maitatzen dute elkar. Las peores estampas en condiciones famélicas y con todo en su contra. Aragiaz ta goseten sabelaz. El amor de los pobres no sale por la ventana aunque el dinero entre por la puerta. Ez daukate nola eman bestela.
que nunca entra, aunque no haya ventanas. Ilunpetan dena aurka dutela. Porque el hambre agudiza el ingenio y en su jardín... 2017ko martxoaren 2an hiltzen Gata Katana xok anafilaktiko baten ondorioz. Bera ilostean, familia eta ingurukoen laguntzari esker Banzai diskoak kaleratu zuten. Anak dagoeneko abestiak idatzita baizituen. Eta antzeko zerbait gertatu zen Confrontation diskoarekin. Bob Marley hil eta 2 urtetara argitaratu baitzuten. Gaurko egunez hiltzen Bob Marley jamaikar kantari eta kompositorea, The Wailers eta Bob Marley and The Wailers proiektuekin, ska, rocksteady eta reggae taldeetako kantari, gitarra jotzaile eta kompositore nagusia izan zen, oraindik ere reggae musikari ezagunena bera da. Don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Singing don't worry. Eta eriotza gaipatzen hasita, gaur urtebete betetzen da Israelek Shirin Abu Akleh kazetari palestinarra hil zuenetik. Abu Akleh Al Jazeeraren arabierazko kanalerako kazetari gisa lan egiten zuen 25 urtez. Eta Israelgo defentsa indarrek Jeninen egindako sarekada batean hil egin zuten. Urtebete pasada eta gauzak ez dira aldatu, Israelek Gazara jaurtitako misile gutxienez 27 palestinar hil dituzte 2 egunean. Ezkutua eta gezia operazio militarraren barruan egin dituzte aire erasoak, eta oraingoz ez da etenik aurre ikusten. Quel que soit le trottoir, y'a qu'un mur qui sépare des enfants qui épongent des extrêmes qui nous plongent dans le doute. C'est étrange, ça dérange, rien ne change, vois-tu. En acceptant le présent, c'est hier qu'on oublie des blessures infinies. Plus jamais ne résonnent les préceptes d'un homme en folie. Borrokan darraite zoritxarrez Palestinan eta atzo ere efemeride bat aipatzeko utzi genuen 50 urte bete ziren fronte polisarioa sortu zenetik. Saharan ere borrokan darraite eta datorren astean hartuko dugu tartea lasai eta luze fronte polisarioaren 50 urte hauen inguruan aritzeko, baina zalantzarik gabe palestinar hilen berri honek, Israelen genozidoren jarraipen honek zapuztu digu berriro giroa. Saioari hasiera eman barko digu, bestela gureak egingo du. Eskerrak Xabi Tolosarekin hitz egingo dugun. Beti alaitzen gaitu. Eta gaurkoan zerbait bitxia omen dakar. Ez da gitasko alaituko gaituen honek. Barkatu? Erorien aranari buruz hitz egin behar omen digu, Xabi Tolosak gaurkoan horrelako berezia da mutila. Xabi Tolosa bai ero hori. Eta kafe hutsa tartean Arantza Iglesiasen ibilbide eta gaur egunean murgilduko gara oian Amaritorenak genberen laguntza ordurako gurean izango da. Eta asteburu honetan Eurovision Europako kantagintzaren lehiaketa ospatuko dutenez, Twitterrera begira jarri gara eta ikusi dugu norbaitek urkizuk galdetu duela nor bidaliko zenuke Euskal Eurovision era, eta horre erantzun batzuk agertu dira nahiko bitxiak eta komentatu egingo ditugu. Kainakai asko agertu dira? Agertu da bai. Imanol González Gurrutxaga zorte pixkatekin gurekin eseriko da Euskovision komentatzeko. Ez dugu inor behartu nahi, baina proposamena bota diogu, antxe begira daukagu urrunean. Guazen! Zuekin Jaun Andreo gaur goizean kopetillun xamar etorri, baina egunari buelta ematen ari den emakumea. Naiz eta sarreran nabari den gaur egun ilun xamarra dela maiatzaren 11. Goiuri ez egizarandia, gora bihotzak! Ezin dut. Ai, animo, neska. Oian Amaritoren agenbe etorri laistera bera baltsatzen duzun, ze ni ari nahi saiatzen, baina ez dugu lortzen. Ez nik, ez Irati Etxeberriak, ez Imanol González Gurrutxagak denak hemen ari gara, Goiuri alaitu nahian, eta ez dugu lortzen. Horregatik nago triste. Zergatik, oian ez dago lako oraindik? Hoi da. Gero pozik jarriko zea. Bai.
Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 584 du, arratsaldeak 4 eta 15 minutu, maiatzak 11, gu 2, Laister 3, gero 4 eta gero 5, eta horrela ibiliko gara hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko naiz irratian zarete bigarren kafean. Lauak eta 17 minutu Olaia Intziartek kaleratu berri duen, denak begira daudelaik kantu honekin eta kantuak dakarren bideokliparekin ere, azken asteetan bere sare sozialetan ere bideokliparen grabazioaren inguruko hainbat irudi erakutsi ditu Olaiak. Abiatuko dugu gaurko saioa, berezia da eta galdetu beharko diogu, disko bat kaleratu ostean, handik hain denbora gutxira, diskoan ez dagoen single bat kaleratzea, ez da ohiko egia gure musikan, o musika panorama orokorrean, ez Goiuri? Ez, esango nuke ez baina, bueno, sortzen hasten zarenean eta abestiak hor dauzkazu eta agian abestiren bat diskotik kanpo geratzen da, edo agian diskoa aurkeztean hainbesteko, ez dakit ez, olatuaren aparrera igotze zara eta orduan inspirazioa are eta biziagoa daukazu eta orduan beste abesti bat sortzen duzu eta esaten duzu, bueno, abesti hau ezin dute eduki hemen karpeta batean izkutatuta urrengo diskora arte, zergatik ez, nik uste dut gaur egun hori badakigu behintzat ez, singleen kontzeptuak oso ondo funtzionatzen duela eta dagoeneko artista, naiz eta artista asko saiatzen diren album bakoitzari kontzeptu bat ematen, hasiera eta bukaera, hildo bat jarraitzen du eta dena da bilduma bat izango balitzu zela, abesti solteekin ere publikoak gozatzen duela eta izu. Niri Olaia Intziarte asko gustatzen zait, beraz, geroz eta abesti gehiago orduan eta hobeto. Bai, eta zentzua badu, ez dakiten sormen aldetik eta baitazuk aipatzen duzunez, hildo narratibo edo tematiko horri dagokionez, batzutan badago akaso diskoaren tematika edo goitiberako zentzu horretan, lekua ez duen kantu bat, eta nahi duzu gerorago atera, baina garaiari dagokionez bai da momentu hontan kaleratzeko kantu bat, dagoeneko zurekin bizi izan delako ez, edo bestela, zuk diozuna, akaso batean bizi izan duen arrakastak ere eman dio sortzeko eta hortik ari zaigu. Zein da zure maite dut, Goiuri? Daukat maite dut bat eta maite dut eza. Zein dugu, nik ingo nuke lehenengo eza? Ados. Eta hartara, pixkanaka egingo dugu prozesua, baikortasun eruntze, no? Osando. Zein da zure maite duta duela hilabete batzuk aipatu genuen, Japonian iriki bertzutela estudio Ghibliren parke moduko bat, ez? Parke tematiko bat, Ghibli Park izenekoa, eta han egin behar zituztela Nagoya hirian Ghibli estudioko pelikuletan oinarritutako eskulturak eta eraikinak, eta jendea juteko gara eta sentitzeko
Ghibli estudioko pelikula baten barnean zaudela, ez? Adibidez, Chihiroren bidaia pelikularen barnean zaudela. Eta badakizu zer? Zer? Ireki zutela, jende asko joan dela, eta arazo bat duela Ghibli parkek. Saiatu asmatzen zei izan daitekeen. Txiki geratu dela, jende gehiagitu ala. Ez. Xaguak. Ez. Vale, izan daiteke ez dakit euri egiten duenean ez duela putzu esurgatzen. Ez. Bisitariekin du zer ikusia. Ez dakit. Kontatuko dizut eta normala da ez asmatzea, ni zureta lur utzi nau. Estudio Ghibliko pelikulak askotan aipatu ditugu hemen, horren adibide dira esan bezala Chihiroren bidaia edo Nire bizi lagun Totoro, horrelakoak eta bertan badaude, askotan protagonistak umeak izaten dira. Neskato txikiak, Chihiroren kasuan adibidez ez, 9 urteko neskato txikiak. Eta orduan, Ghibli parkean egin dituzte eskultura pila bat, neskato txiki horienak. Eta harrapatu dituzte gizon asko, eskultura horiekin argazkiak ateratzen, alua ikutzen, edo titiak ikutzen, edo gona altxatzen, baina dira 9 urteko neskatoen eskulturak. Eta orduan orain pentsatzen ari dira zer egin, ze arazo larria da. Ostras. Bai, larria da, bai. Ara, Xabi Tolosa, Arratsaldeon. Atxaldeon, ez, baina ez nun moztu nahi, Ez. Madrilera jamar genuen Xabi Tolosa agurtzera, baina berak agurtu du bere burua konturatu gabe. Lurre eta lurretzi nahi esan dagoak, benetan iruditzen zait oso gauza, barkatu moztu izan nahi nigo, baina iruditzen zait gauza bat berez polita, poetikoa izan beharko lukena, Ghibliri asoziazio batzuk ematen zaizkio, eta hau da dena lurrera botatzea. Oso triste iruditzen zait, barkatu. Ze gainean ikusi haratago doala, ez? Esango nuke Asiako hainbat kulturetan eta Japonian bereziki ikusi izan dudala, ez badagoela hor fetitxe bat, infantilizazioarekiko nahikoa arraroa dena, eta zaila da kanpotik beste kulturak epaitzea, baina egia batzutan epaiketa batzuk ere, iritzi batzuk oso sendoki behar ditugula, ez? Baina hau pixkat haratago doa, ez pederastiaren giroan murgiltzen da, ez da fetitxe bat, ez da bizunkeri otoloa da, eta Bai, eta parkeak zerbait egin beharko du, oraindik ez dute erabaki zer egin, edo ez dute jakinarazi behintzat, baina oso tristea da, eta duela hilabete batzuk aipatzen genuen parke honen irikiera ilusioz Idoia Davilarekin komentatu genuen. Oso zalea da gainera, zalea delako. Estudio Ghibliren inguruan Maialen Tellabiderekin aztertu genuenaren musika ere. Bai, eta orduan pozik eman genuen albistea iriki bertzutela, eta noizbait agian Japoniara joango ginela bisitan, eta orain albiste hori zapuztu da, nik ez dut horrelako gizonekin topo egin nahi. Ea lortzen duten bideratzea, baina egia da, nahiko joera orokortu izan dela, ez dela kasu bat edo bi izan. Bai. Hori zen ere gorko maite dut eza. Xabi Tolosa, zein da zure maite duta? Nik gauza pixkat alaitzeko buelta emango jot. Handikan goiurik bere maite duta horrutzi dugu, alde batean ikuste gutxinez buelta mate joan humore eta animo honi. Nerea bereziki berarekin dago erlazionatua, ze badirudi ez ze neon zuzenean horrendikan, baina entzun dut justu nire sekzioari buruz komentario egin dezuela, eta goiurik egin du oso hitz joku politia, esan ez, nola erorien aranari buruz itzengo deten, eroa ez duten aizen, eta gustatu zait, hitz jokoak oso politiak izaten dira, bat ez da ondo lotuta daudenen, eta oso ondo eritzu zait, benetan, ondo eritzu zait. Eta are gehiago esango nuke, askotan ero deitze zaie geniuei. Eta horretzikoet. Vale. Xabi, eskerrik asko, baina gauza bat aitortu behar dizut. Egia esan, txiste hori burura etorri zait goizean Izaroren eroria bestia entzuten ari ginelako eta Izarok abesti horretan egiten duelako hitz joko hori. Beraz, loreak eskertzen ditut, baina ez daukat horrela
eguneko meriturik. Badaukazu, ze humiltasuna ere, ona da. Eskerrik asko, Xabi. Esan ote dio neure buruari egonari geldi hor zenbat alditan esan ote dio neure buruari utzi izan Ba, nik maite ditut, utziko duzture maite dut bukararako goiuri, pixkate amai ezazun horre, gozotasun horretan. Baina maite dut, pixkat lagunen bizitzea goera berritara egokitzeko egiten ditugun esfortzuak, eta lagunek geure eretara egokitzeko egiten dituztenak. Eta gaur goizan gozaldu dut, txikitako lagun batekin, baina dela gutxi bigarren ume auki dute, eta noski ohiko atxalde iluntze gaueko fari garagardo plan horietara, zailtasun gehiago, oraintxe txikia oso txikia da, besteare ez da oso heldua, bueno, bera eta bikoteari dira ez, hortxe umearen umeen zaintzan, eta, bueno, pues, ez du hain errez, baina esan zen, gozaltzeko ze justu zarrena eskolan utzi, eta txikia, eta oso ondo. Eta horren, gozaltzeko geratu gara, eta espaliko partez, jarri gara pixkat egunean, ez, gauza asko genozkan aipatzeko, kontatzeko, bueno, aitatasun berri hori nola egokitu zaion, edo bere emazteari ere nola egokitu zaion, ez, biei pixka bat, bueno, nire gora berak, eta, bueno, eta polita iruditu zaire, eta pixkat hori, beste garai batzutan, gaueko garagardoekin kontatzen genituenak, orain goizeko kafesne eta ogitxi gortuarekin kontatu ditugula, eta, bueno, egokitzea garantzitsua dela, eta gustatu zait, eta gustara ongea, eta maite eten lagun badat, orduan, hori da nire maite dut, egokitzapen hori, maite dituzunen bizitzetara, behintzat elkar ikusteko, eta elkar egoteko. Paso polita. Goiurek izan dozo, polita, da xaik izan du, Ez, politia esan dut egia da, zuk esan dezuna, alde batetik izea, garagardoa xigorki katik aldatzen, eta, bueno, hori ere, ez dakit, beste bizitzako beste etapa bat da, ez, beste kapitulu bat. Egia, xigorkiak kurkumarekin egin da zegoen, baina sorte pixkatekin topatuko dugu, ez dakit, oloarekin egindakoren bat, eta orduan, garagardoaren pare jarriko dugu xigorki hori. Baina, inogok ez ditu garagardoak baztertzen, Ez, beste lagun batzuk garagardoetarako. Hori da. Indezu, hogei xigortuaren plana gehitu egin diozu. Gehitu. Garagardoari, baina ez duzu garagardoak kendu, eta... Ez, konturatzen ari nahi zen, nagoela batere keto izaten ari. Ara? Nahi zela batere keto izaten ari. Du keto dietari buruz badakizu, Xabi? Piskat bai, baina, bueno, ni keto baino jo, ari keto... Bueno, ez, aztu. Zintezen jausi zau Hori estudio gibiko sarreran esan zioten bisitari ez da, ariketo! Ama! Goiuri ez eizaran diazina zure maite duta. Begira, atzo abiatu zen Renaissance Tour. Hau da, Beyoncéren tour berria. Ez da gizien bat urte birarik egin gabe pasa ostean, atzo hasi zen Estokolmen, Suedian, eta sekulako barrez lertzen aritu naiz, Twitterren irakurtzen birari buruzko eta lehen kontzertu honi buruzko txioak. Egia da jendea zai zegoela, urte asko pasa dira, Beyoncéren azkeneko biratik, beste artista handiak ari dira kontzertuak eskintzen, ez, adibidez Taylor Swift eta horrelakoak, eta jendea zai zegoenea, Beyoncé noiz hasiko den berriro, noiz etorriko den berriro holtzara, eta atzo izan zen, esan bezala Estokolmen Suedian, eta benetan jendearen sormena, izugarria iruditzen zait. Jendea zegoen kontzertuan, eta aldi berean txiokatzen, eta txio batzuk oso onak dira, eta graziasko egin dit batek, noski, Suedia aukeratu du, Beyoncék bira honi hasiera emateko, eta pertsona batek jarri zuen txio bat. Suediarrek oraindik ez dute ulertzen nondik atera diren hainbeste pertsona beltz. Kontzertua, Beyoncé izan da ikono afroamerikarra oso ekintzailea beltzen eskubideen aldekoa, mundu osotik zale ugari joan ziren, asko horitakoak beltzak edo afroamerikarrak Beyoncé bezala, eta orduan Suediako txuri-txuriekin alderatuta, grazia egiten omentzian atzoko jendeari, eta sekulako barreak egin ditut.
Pentsa, Suedian 300.000 pertsona afroamerikar bizi dira. Baina zenbat bizanle daude, jakitagatik, konparatzeko. Oantxe esango dizut. 10 milioi biztanle, Pentsa, 1/3 da. pentsa. Eta atzo zeuden denak, Beyoncéren kontzertuan. Denak ez baina asko. Crossing these walls, you setting my love. Don't miss this roll call, I need you in my love. Show up, show up. Go up, go up. You must have nasty. Ba, hoxe gure maite dutak, baina Beyoncéren Calf It, entzuten ari garen honetan, ba, Xabi Tolosa kontatu beharko diogu, bere gaurko gaia. Bueno, aurreratu diogu entzuleari, erorien aranaren inguruan aritu behar genuela, ez da egite, sarrera txiki bat egingo diguztu, Xabi, kokaleku bat, zure sekzioaren kareta sartu horretik. Bai, noski, hoi baino lehena, bauket beste gauza batetaz komentario bat eitea. Noski. Bai, ez da, noski, galdetu barren okan, maite duten etzeuka nola sartzeko arrazoia, baina galdera bat inneiko nizueke, ze atzo ez da gaur goizen, nik ere txio bat bota duen jendeari galdetuz, zuek ez dakit erabiltzen dituzuen kalkulu horriak. Excelak. Excel eta horrelakoak. Gutxi. Bueno, Nik bai. Vale, zuk bai erabiltzen dituzu inigo, zuk beste ez, Goiuri. Bueno. Eta kontua da, zuek beti lehenengo... Goiuri jarri aurpegi bat de, zuk nizia biltzen dituzu iziruriek, Baina noiz berik aldetu diazulako, kutsatxo mugitu nahi dut eta ez dakit nola. Baina eske, gauzat esango izut, gure bigarren kafearen eskaletan non jartzen dugun ostegun hontan, Maria Romero Laspiro dago eta beste hontan Xabi Tolosa, eta etorriko da kafe utxartzera ez dakin hor. Hori Excel batean egiten dugu. Bai. Horon, Excel arabiltzen dugu, baina ez dago batuketa sistrin bat ere. Horon, batutan, zeldetan testua behar bezala kabitzeko, daude funtzio batzuk, nik ezagutzen enituenak, normalean Excela ez dudalako testurako erabili. Deitu jazue eroa. Deitu jazue eroa, baina nik ez dut Excelean poesia idazteko iturarik. Etzea excelentea, orduan. Gaur ez gaude. Bai, Xabi, justu gabiltza, justu. Bueno, kontua da, ala ere, naizta testurako erabili, galderak igual balio du. Kontua da. Nik deskubritu eta kontuatu naiz aldeten gehienetan lehenengo zutabea eta lehenengo zerrenda edo lehenengo fila beti utxak mantentzen ditutela. Inoiz hor ez ditut gauza jartzen, ze iskina marko bat ezela erabiltzen ditutelako. Sangria moduko bat egiten duzu. Hori da, eta jendeari galdetzen atxu naiz, eta jende askok ni bezala pentsatzen du, baina badao jendea iskinean zelda horiek betetzen dituna. Eta nehiru itse zaitoi, ez dala oso egoki ez dakit. Ni ere zurekin, Xabi, nik batez, nik iruzpala uzten ditut goitik eta ezkerretik. Eta egiten dut, taula hola pixkat, como zentratu, espazio utziz. Claro, ikusteko, eta ondo irakurtzeko, eta kontatu naiz, munduan bi pertsona mota daudela. Gauzak ondo egiten dituztenak, eta lehenengo zutabean edo lehenengo zerrendan gauzak idazten dituztenak. Eta nahi non jakin pixkata hemen. Zehazten zarete, zerrenda bat egin behar duzunean, zenbatzerako orduan zehazten zarete. 3 zenbakitik? Ez. Orduan? Horri batean. Zergatik ez duzu lehenengo zutabea A bat kutsatxoa erabiltzen? Nik horri batean zerbait idatzi behar duanean, goran utxune bat uzten dut. Margin pixkat erabiltzen da. Noskin, klasikoa da. Marginek zertako existitzen die. Imaginatu gero zelda horri, edo taula horri jartzen dizkiozula, lerroak, ez? Normalean Excela da, hola gris, leuneko taula batzu ditu, eta gero zuk horren gainean definitzen duzu taula non dagoen. Nik behar dut taula egotea, Egan, erdian. Eremu gris hori goitik eta ezkerretik baduela. Hori niretzako da espazioa, margena. Claro. Argazki bat ateratzen dezunean. Aire pixkatukiko dezu gainetik, ingurutan. Ze argazkin, hola ateratzen zea, argazkin eskinen, hola? Ez. Aire pixkaten behar du, ez? Oea, zuk logelan pareta baten kontraukiko duzu, ez? Ez zukiko logelaren erdi-erdian. Hombre, nahiko nuke leku pixkat euki, ez eukitzeko hor erdin. Oean lonun egiten duzu, ertzertzean edo pixkat barru egotartzea utzita. Depende izen bat lagun dauden, hor. Bai, bueno. Only double lines we cross is dollar signs. Energia asko hemen.
Barkatu, eske galdetu garra nokan, zuen dudak ingatuna, ez da ni bakitzuek oso jakintxoek zeatela, eta zuen iritzia beti ondo hartzen dut, eta horretik nien izan galdetu. Baina, bueno, hala ere, aurkezpena edo introduzioa egitearen, zergatik gaurko sekzioa ontaz dijoan, ez egit tenteatuko zinaten, aurreko sekzioan ezin izan duen ontaz itzein, ze ja bastante kontenido edo eduki genekan, ez zait gogatzen zaten, baina nola nintzen inbiria ematen zuei Salon Gourmet enitzerako, bai? Madrid Fusiones, Madrid zaizan? Gourmet. Salon Gourmet zizena du. Madrideko feria internazionala kalitatezko eduki, kalitatezko jaki eta edariei buruz. Eta antxe, nire kalitatezko izan da. Hori da, kalitatezko edukiak sekzio apartan. Hori da. Eta, aste hortan bertan ez daitu badakizuen, baino, erorien aranetik, erorien arana, Valle de los Caídos, jende asko gizadutzen duen bezala, bertatikan, Jose Antonio, eramantzuten, bakizue, Riberan lehen guzua. Bai. Jose Antonio, Prima Rivera. Bai, Jose Antonio. Handikan aterazuten. Eta, goatu nintzen, anekdota pare bat, ni behin han izan nintzalako. Ez dakitzuek egontzeaten, noizbait? Ni ez naiz sekula santan egon eta gainera zaukat bere biziko interesik, egia da. Inguruan badudala jendea egon dena eta esan didana bisitatzagatik, historiaren gatik, arkitektonikoki bitxia delako, baina ni naiz egon eta intentzio horik momentuz ez. Ez da nire. Arratxaleko 9:37, gaiaren introduzioa egin dugu, baina benetan, Xabi Tolosaren sekzio aparta abiatzeko behar duguna, hauxe da. Bigarren kafean, naiz irratian, iritsi da, ametsak egia bihurtzen diren txokoa. Nire sekzioa, zure sekzioa, denon sekzioa. Xabi Tolosa naiz, eta astera doa, sekzio aparta. Pixkat estudio Ghibli da bestia, bez? Bastante. Noiz baita, a ver letra buruz ikasten eten, oza, japonieraz daun letra, eta berdauketen pixka kantatzea. Ondoengo litzake. Aizu, claro, bigarren kafeak 500 saio entzitun. 1000 iten ditunen, nio hendikan hemen balin banao, nire saioa kanzelatzez balin badute, hau, denon artean dantzatu beharko du baita, ez? Egia da. Baitare. Home, milara iristen balin bagea, nik igual beharko dute, taka bat, ez dakit. Mila saiotara zenbat urtetan iritsiko ginen? Excel bat egin kalkulatzeko. Lehen Suediako biztanlekin zetxuna indezu, baina intzazu. Hemen goiurten izketan jartzean bitartean zuk intzazu bestea. Emititzen dugu urtean 10 hilabetetan. Bai. Uztaia eta abuztua ez, 10 hilabete ez, 9 hilabete terdi. 9 hilabete terdi, hilabeteko batazbesteko 20 astegun balin baditugu, 180. 180 gehitzen bat dizkiogu 584 dagoeneko egin ditugu honi, urte bete barru, egongo gineke 764. Eta beste 180 gehitzen bat dizkiogu, 964. Horrek esan du, 1000. Saioa, egokituko dela, edo 2025ko ekainaren amaieran, justu demoraldia amaitzeko, edo zinemaldiarekin iraiaren hasieran. Aiba. Baina urtea 2025. 2 urte barru. Vale. Zer, zetxun dator. Hori zetxun da. 180 biderbi, 380 gehi, 584 bigarren kafea da gaur, 964. Horrek esan nahi du. Pixkat orokorra, gero badaude jaiegun batzuk, eta orduan kendu, eta gero Durango kazokan egun gehiago lanekin, eta... Hori biliko da, 2025ko ekaina. Egarra. Bueno, ja jun apuntatzen, zein beharko dut. Bueno, kontua da, gustatu zaiz azkenen, badirudi saioaren bukeran jartzen dezuela, nire kortinilla, nire abestia, hau da, pelikula eta bezala. Kontotu zete, oain pelikula askotan, gero ez da beranduago jartzen dutela hasierako kredituak? Eta incluso, pelikula batzu daude, ez dauzkatena kredituak. Amairakok bakarrik daude. Bai. Ja, sarrerako kreditu gabe. Bai, hori da. Arraro irutzet. Baina, bueno, kontua da, esan bezala, itzengo dela gaur, denbora amatean madurentzat, o bestela aurrengo estak utziko dugu. Bueno, gu baget, elburua Eusko Visioni buruz hitz egiteko, baina ez dakite denbora mango digun ere, hemen bagoaz aurrera eta ondari zara, zula sai.
erorien arana, zendra gaitezen erorien arane. Hori da, kontua duxe, Riberan lehengusua bertetekan kendu dutela, eta, bueno, nik goiurik esaten duen bezala, nik ere nekoa nola beste asmo berezirikan area bisitan juteko, Osea, nik ere nien itzan oso zalea, naizta interes arkitektonikoa baduen, eta interes antropologikoa, eta historikoa. Baina kontua da, oen dela urte batzuk, bueno, ez dakit bagizuen, baina lekoa bai da pixkat impresionantea. Kriston obrak eta entzien, oen enez hasiko historia kontatzen, bueno, bakizu Wikipedian irakurri dezakezu lasai, nahi bai iruditzet interesantea, erorien arana delako hau Valle de los Caídos, orain Valle de Cuelgamuros ere deitzen zaio, edo izen ofizialo izan beharko luke. Euskaraz ez dakit ormazintzilik arana izango litzaken. Ez? Cuelgamuros, ormazintzilik. Ormazintzilik. Ez dakit, holako zoze. Baina, bueno... Ormazintzilikatzaile ez? Bai, ormazintzilikatzaile arana. Bai, ormazintzilikatzaile arana. Ez da beste minuto... Ez dauka, hola, indar komertzial ondirik ez dauka. Kontua da, ez dakit lanik ere, erorien aranak baduen indar komertzial berezirik. Tira. Bueno, a ver, hortatik indi joa kontua. Zebei da, nitan ere neska, bueno, hain ere mazta dana, hain dira urte batzuk, 5 urte, 6 urte, hain dikan Franco bertan zehonen, junginan hemen Madridetikan eskorialera bisita egitea, eta esan genuen, jak hemen gauden, hau gertu daukegu, eta igual ikusi genezake, noiz etoriko gaberiz honen ingurua. Pena mereziote du, eta duda geneka, baina esan genuen, bueno, goazen pixkat behidatzea, a ber, ze ambiente daun. Ze kontua da, azken finean, a ber, hau, Espainiako patrimonio nazionalak eta eramaten duen gauza dela, osea, interes museistikoa daukala. Ez da, adibidez, kontatuko izuet, hemen nere auzo inguruan bazeon txino fatxa bat. Hola ditze zitzaion, taberna bat, oso famatu egin zan, azken finean zen, txinatar biztanle bat, honea etorritakoa, oain hemengo nazionalitatea zeukan, baina dena... Bai, baina egiten zuen apologia frankista. Similazio frankista. Oso gauza raroa. Eta askotan, broma itearren, lagun batzuk eta area juten ziren, gara-garro hartzea, eta nire juten nintzen, baina gero esan duen, zertako mago joan diruan. Dirua, oso ondo. Ez dauke inongo zentzua. Behin edo beste gertatu zadit, sartu taberna batea, eta ikusi derbende taurinoa dela. Bueno, nire etzaizkitolako ambientea gustatzen, eta esatez, nire joa diru ematea pertsona honei, bai? Eta antzeko zehose pentsatzen nuen hasieran zearekin, erorien aranarekin, baina egia da azken finean, museoak eta irutze zait, nola dena gestionatzen ditun, fondo publiko batek, esan ez, hau ez da, ekimen pribatu bat izango dezala, eta, guazen behidatzea. Eta gindoazen bik kotxen, ja pixkat, begiradarekin esan ez, ez dakit ondo egian iten, ez dakit jendea gaizki heroiko ez dut seguro, hemen, zein etorriko hau bisitatzea. Gu bezalako jendea, seguro gutxineko gehala, seguro bestekean aurkituko jeula, seguro falangistak, edo neonazik, o lo que sea. Eta gindoazen pixkatola urduri. Eta bapatean, iristea, eta sarreran tipo bat, atsegina ez. Osea, super atsegina. Eta izan zen ja, como, kakauen tipo bat, esan ez, gainea, gaur doain da gainea. Osea, sartu lasai, eta izan zen, gainea doain, etzeko ezer kostatuko barru sartzea. Eta jagin doa zen, ja esan ez, nun nahi sartzen. Iritsi ginen gora, ez dakit entzuleren bat bali badago egon dana, baina egia da impresionantea dela. Osea, biztak, gain ikusten da, Guadarramako mendiderroa ikusten da, Basilika bea ere oso impresionantea da, gurutzea kristona da, eta kurioso da, ze, ematen du, bideojoko bateko nivel bat. Osea, ez dakit Wolfenstein edo jokatu dezuen, baina benetan oso pelikuleroa da. Osea, ja, ez nahi sartuko ze... Espainiako Gerra Zibilari buruzko datuetan, enaiz hasiko hor dauden biktima guztiekin. Osa, hori den alde bat eutzizkeo, ikustekoa bada, bai? Eta gainea, claro, goan, hau zabalik den, esan ez joa, ze leku impresionantea, ze pasado, euskeraz, nola? Iraganak oso beltztuta daukan gauza bada, eta ze arrazoi zikinak dauden hemen, baina
astezinean bidatzen ze jendea zeon, eta barregarria zen, ze zeuden, mutiko batzuk rapeatzen bideoklip bat grabatzen. Ojo! Ze? Osea, oso ondo iruditzen azken finean, bueno, gozen, azken finean, batzuk, esan bezala, naiz hasiko biktimei buruz hitz egiten, baizik eta gaur egun zenek ematen dion garrantzia leku honi, bai? Aieraz parraitea bezala zen. Zeon neska bat, pixako dorreakin iten dituzten argazkiak iten gurutzeakin. Behi da, gurutze eroikoa, eta ni hemen eusten nahi, naiz. Osea, gauza bat zen, benetan... Kafkianoa. Oso, eski genden esan zuen. Edo, bueno, igual, hankokatu da bai inklanesko, esango dugu, ez da? Hori da, hain zuzen. Ona, hori, ondo hor bat duzu. Osea, saio guztiko lehenengo hitz joku txukuna. Balekoa txukuna, bai. Honek merezi du, barkaia zoe, baina honek merezi du nire autotxalo bat. Ona. Eta, bueno, kontu da, behin lekuate ikusita, egia dena ezin dela ikusi, lehen bazen bai fundikular bat gurutzeraino egoten zana, hori aspaldik kendu zuten. Eta, de hecho, goatu naiz, badaola inkluso pelikula bat, 70. hamarkadakoa, nun gurutzea lertu egiten duten pelikula batetan. Osa, ikusteko, politxa da, benetan. Eta, bueno, kontua da, behin basilikan sartze zehala, gaina, esan bezala, lurpean dago, osa, kobazulo moduko bat da, handia, impresionantea, gaina, astezea pentsatzen nola dauden, bertako zutabeen artean daude ja directamente aspaldiko jendearen ondakinak edo ondareak edo esaten zeiona, eta altarean, han bai zeuden, pixkat fanak. Gauza bakoitzari bere izena. Esango nuke, orain deitu bartzaila, nostalgikoak. Hori da. Oroiminduak. Hori da. Oroiminduak. Oroimindua. Bai, mina ematen dute. Oroimingarriak, esango nuke. Antzeuden kongregatuta Frankoren tumba ikusten. Eta ni hangoatu nintzen nere amonak, dagoeneko ja gure artean ez dago, musu bat amona, zauden lekuan zaudela, gauza bat kontatzen zuen askotan, nahi grazia asko egiten zitena, eta da, badirudi beha txikia zanean, o gaztea zanean, eraman zutela eskolarekin edo erorien arana ikustera. Eta lehen olako eskursio egiten zituzten, oain kabartzen hori eramaten dituzte, ez da, bere garaian, zure amonak akaso egingo zuen bere estei bidaia Donostiara edo Iruñara, baino eskolarekin erorien aranera eraman zuten eskursioa. Bai, Tolosatik erorien aranera. Pum, hala, holaxe, lehen gauzak hola ziren. Bai. Hola ziren, bai, gauza asko lehen. Gauza gehiagin ziren horrela, bai. Kontu da, eraman zutela, eta beha ere, klaro, lekua, esan bezala, zur eta lur geratzeko modukoa da, eta antzi joana, hau txabalikan, gora behi da, basilikan, gora behi da, eta alakoan monja batek, monjekin juntzan, monja bat karraxik aste zaio. ¿Pero qué haces, insensata? Que estás pisando la tumba de nuestro amado José Antonio. Eta, badirudi, gora behi da, txap, José Antonio tumba gainetik pasazala. Herribera lengusuarena. Herribera lengusuaren tumba gainetik pasazala. Eta, klaro, kriston bronka botazie, baina, bueno, hor gehiatu zen asuntoa. Baina, iritsi zait, naiztan nahi gabe egin, hor da hola, nola batxeko, erresistentzia politikoa. Hori da. Eta nik esan, nik omenaldi nahi diot nire amonari, eta berdinen nahet, eta kontua Frankorena, jende asko zehola inguruan, bazuk esan dago oroin minekin, baino Jose Antoniorena oaindik antzegola libre zeon. Libre zeon nik hanka gainen jartzeko. Eta gainen jarri nion, eta Jose Antonion tumbatik pasan itzen nola, kontuz, gora bida nire baita biskatola, eta pasan itzen. Eta oso ordurin egon, ze beste kontuatuko bali, ez dakiz esango ziaten. Baina, bueno, baiek zea pakitokin zaude nola distretuta, eta Jose Antoniona libre zeon. Orduan, ni gainetik pasan itzen, bintzat hanka bat gainean jarri nion, eta esan duen, amona, hau zure gati da. Biok zapaldu genuen Jose Antoniona. Ta orain, eraman dituzte bere ondareak,
Gaina, irakurriet, barkatu, eta honekin bukatuket. Jose Antonio, Riberan lehengusua, 4 aldiz lurperatu omen dute. Bai? Osea, beida, zenbat bidaiatu dezun, osea, hilda gero. Ze badirudi, Alicanteen lurperatu zutela lehenikan, eta gero Eskoriale eraman zutela, eta Eskorialetik eraman zutela erori naranera, eta handiken berriz egoan txatea dutela. Orduan, imaginatu, osea, hilda geho, oaindiken zaude, alde de bestea, subenerako la zehatzen. Así que, bueno. Hor, Xabi, bere hitzorren bila, ez, restoen bila, gorpuzkiak izango lirateke. Gorpuzki, hori da, mil esker, eskertzizut. Eske bakizu, Madridin ja urte asko da mazkit, eta pixkanaka euskara galtzen denez, eta zuetzaten ere... Ez da beste bire, hola, burura azkarratzok dugun hitz bate, baina... Hombre, gorpuzki, ba, xe. Bueno, bestea gustatu zait, nostalgiko nasen ez dula, oroi minduak. Oroi minduak? Oroi mindu. Beraz, Xabi Tolosa, erorien aranean, Valle de los Caídos delakoan egonda, eta Jose Antonio Primo de Riberaren, hilobiaren gainean jarri doanka, ura zapaldu du, haren amonak nahi gabe eta eskolako eskursio batean, irtera batean, duela urte asko, ia mende bat izango da, edo, ia mende batez, baina pixka gutxiago akaso, egin zuen bezalaxe eta hortxe omenaldia. Xabi Tolosa, ez dakit zer deritzozun, baina zerbait gehiago kontatzeko balin badaukazu erorien aranen inguruan, bota, baina guk esan dizugu, genuela hemen Euskovisionen inguruko hausnarketa bat egiteko, eta pentsatu dugu oraintxe Goiurik eta biok, begiratu dugu elkar, eta adostu dugu, maikide ezin hobea zarela, arraian egingo dugun analizi ontarako. Oso ondo, zuek, uste bai zuen, nimen guztasko gatuko naiz. Zuen maian bagizue beti ongietorria sentitzen naizela, pena Madriden egotea, noizbait zuekin egoteko aukera dauketen, saietuko naiz. Bai, gizona, nik uste, ekainean igual, sortu pixkatekin, ingo dolo zauze. Así que, bueno, kontatu, Euskovision, ze pasatzen Euskovisionekin, kontatu. Euskovisionekin pasatzen da, hau. Enararen kantuak entzuten, zoriontasuna mendire tartean agindu didate. En mi ventana huelga su ser, un verano dorado vestido de azul. Eta Xabi Tolosa gure maikide izango da, eta Imanol González Gurrutxaga ere estutu dugu lehen, eta animatuko zaigu, ez daukagu kamarari Imanolentzat, hoxe jarriko dugu segituan. Bai, noski. Imanol ikus ezazuen, Imanol González Gurrutxaga, Arratsaldeon. Arratsaldeon, mikote. Bueno, Imanol González Gurrutxaga, zinema zuzendari, musikagile, kultur saltxero, den honetan. Hemen genuen, gidoi gintzan lanean gurekin, eta engantzatu dugu momentu batean gurekin izateko, eta hartara lauon artean segituan emango diogu, alako, osotasuna gure Euskovision analisi mailari. Bailar agarrados para escuchar a tu alma cantar. Lehen dantza lotua San Juanen. Bueno, nik gehiagi galdetu gabe Zetaken kantu bate aukeratu dute tarte hau abiatzeko, Euskovision eta Zetak ez dakiz zergatik nere buruan lotu egiten direlako, baina tira Goiuri, emaiguzu beharrezko testu ingurua ezartan hasi aurretik. Osondo, ezagutzen ez duenarentzat, Eurovision abesti lehiaketa edo Eurovision Song Contest. 1956an abiatu zen, eta urtero ospatzen den jaialdi bada, ez? Abesti lehiaketa bat, jaialdia baino hobeto. Oso ospetsua da, eta milaka jarraitzaile ditu. Milioika esango nuke, egia da, munduko hainbat herrialdetatik jarraitzen dela,
Europatik kanpo ere, adibidez, Australian oso zaleak omen dira, naiz eta goizeko ordu txikietan esnatu behar diren jaialdia ikusteko. Bueno, Amerika Latinan, nik Kolombia eta Mexiko lagunekin daukadan WhatsApp taldean, dakit gehiago Eurovisioni buruz, hemengo edabidei eta Espainiako edabidei begira baino, Ba hori, bez? Esan bezala jarraitzaile ugari ditu abestien lehiaketa honek, eta aste artean hasi zen, eta larun batean amaituko da. Final handia larun batean izaten da, baina bueno, sistema bitxia du lehiaketa honek, eta orduan egun hauetan semifinalak egoten dira, ez? Atzo lehenengoa izan zen, gaur bigarrena, zenaiz eta herrialde batzuk zuzenean finalera pasatzen diren, beste batzuk lehia bizia egin behar dute postu hori lortzeko, eta orduan Eurovision larun batean ospatuko da horrela ofizialki finala. Jendeak ezagutzen duena da larun batean gertatuko da. Orain arte final erdikoak eta horrelakoak egon dira, eta jende horren pendientere egon da. Hori da. Badakin nik hau, nire Mexi-Kolombia izeneko WhatsApp taldeari esker, zenten dena akit. Ze kantu izan diren txukunak, zeintzuk ez, eta horrelakoak. Bale, ados, beraz, Eurovision, Espainia eta Frantzia estatuen presentziarekin guri dagokigun hortan, bi estatu zapaltzaileak hortz izango dira, Eurovisionen, ipar eta ego zapaltzaileak. Bueno, zapaltzaile gehiago baita ere, hor dago Israel, adibidez. Bueno, hori bai, zapaltzaile eta genozida, bueno, besteak bezala. Baina, tira, esan nuen, Euskal Herriari dagokionez, hor bi estatuak egongo direla, Euskal Herria ez da bertan egongo noski, baina sortu da, halako eztabaida. Eta balitz eta bazan... Zego, Juri? Grazia egin didazu. Ez, eztabaida sortu da, Eurovisionek baduelako, bueno, ezaugarri oso garrantzitsu bat dela sareetan sekulako zalaparta sortzen duela, eta hautsak arrotzen dituela, eta orduan traola Eurovision 2023 dagoela segunduro milioika erantzunekin. Beraz, horretaz baliatuta urtzizu kazetariak jarri zuen duela pare bat egun Eurovision astea. Euskal Herriak parte hartuko balu, nor bidaliko zenukete? Segi dezagun dantzan, segi dezagun ametxetan, zutani batera, geldi ezinak gara. Kantu bat! Hau oso Eurovisiboa da, Bulegoren kantu bat, esaterako. Adibidez. Eta leno, entzun dugun zetaken kantua ere izan zitekeen, igual zetak eta bulegoren neozin kantu izan daitezke Eurovisiboak. Bai, baina agian, jendearen erantzunak esan aurretik, Xabi eta Imanol hemen daudela baliatuta, ez? Beraiek galdetu beharko diogu, nor bidaliko zuketen beraiek? Piskat, gauza bat nik bai, anina hemen bulegoren kantu hau ja zarxamarra, ez da egungo da. Momentu hontan izan beharko litzateke, piskat, orainari buruz ari gara, ez da? Bueno, baina bidali dezakezu... Hombre, bizirik egon behar du noski bidali beharko badezu lehiaketara, baina zu zertan izan, ez dakit, orain bolo-bolo dabilen artista bat. Vale, ordu. Esan dezakezu, ez dakit, Alaitz eta Maider adibidez. Antxoa eta Peio. Bai. Ados. El comeback, Comeback? Comeback, bai. Badauka bere, bai. Euskal imaginarion sortu guluki, alako zirrara, ez? Baina alare zuri zizu galdetu ino, esan dut, Xabi eta Imanolek... Ni kontestu ematen Ez, pentsizan itza, claro, osea, Mikel Laboa bat, igual bidaliko nuke, jende esan ez, nundik atea da, claro. Pixat berando ez, Mikel Laboa bidaltzeko. Bueno, Alaitz eta Maider ez dakit zertan nahi dien. Izirik egotea, Laboa ezin dugu bidali. Claro. Adimen artifizialaren bitartez gaur egun gozasko egin daitezke, ez da? Ojo, Laboaren rekreazio bat. Hombre, gaur egungo izan da, oza, nik bauket gustoko kandidatoa, baina da, behataz askoten itzin dizuet, eta da kantzontzietan ezagutu deterlako. Gartxot izango ditzake. Gartxotun zain gaurekin oso Eurovisiboa da, Bastante. Ez da besti guztiekin, baina batzuk badauzke, bai, benetan horrela kolpe honak dauzkenak, bai. Bai, gartxoten gau izan liteke. Bai, gainera dantzari garrantzi asko ematen zaio Eurovision jaialdian, eta gartxotek badu hor, ez? Bere proiektuan. Ea, nor nahi zen adibidez, oso Eurovisioa da. Imanol? Bastakit, pentsatzen nintzen, azkeneko urtetan ze taldek edo ze abestik irabazi duten, eta egia nahiko ezberdinak diala beren arten, baino ez dakit,
Maneskin adibidez nahiko rockeroa zen, bere garaien baita irabazi zuten beste punk talde ura, ez dakit nola izena zuen, baina alemana ez altzan. Uste baietz, baina punk, hardcore eta girortan ez? Bai, ni sonatzen dit olako bate gontzala, Orduan, hortik joko bagenu Euskal Herrian nahiko puntua asko eukiko zitun, esango nuke Euskal Herrin gehiena entzuten da musika rocketik jotzen dela, eta batez azken urtetan ateratzen nahi dien talde guzti hauekin. Orduan, igual, Willis Drummond bihar genezake. Adibidez, bai. Edo Lier. Bai, edo dupla baita. Edo dupla oso Eurovisiboa da, Bai. Ojo. Gaina bi pertsonak oso ondo antzezen dutela eszenatoki gainen. Osea, ez diala bi pertsonak gitarra eta bateria jotze dutela, baizik eta badutela presentzia bat gauekin batea. Gertxoteke bai beste presentzia daukela bea bakarrik izan da, eta osa mujikakin lortzen duten. Bai, koreografiaren lanketa hortan. Segituan jarraituko dugu honi guztie buruz hizketan, baina egin bar dugu azken ordukoaren bila gure saltotxoa, naiz erratiaren estudio zentraletara, Xabier Creuet, arratsaldeon. Arratsaldeon Inigo, arratsaldeon entzule, guztira 27 pertsona atxilotu dituzte bidasoaren bi aldeetan, ustez legez kanpokoa den angula merkataritzaren aurkako operazio batean. Operazio horrek Europako hainbat estatu hartzen ditu bere baitan. Miaketak Oiartzunen, Getarian eta Bidaxunen egin dira. Era berean ikertuak daude ere Belgikan eta Polonian. 30 bat miaketa egin dira aldi berean etxeetan, enpresetan eta aztegi klandestinoetan, eta 1,5 tona angula bizirik atzeman dira. Atzo kontatu genizuenaren hildotik, gaur bihar artean eramango dute epaile aurrera, errotxapean bere bikotea hilduen emakumea. 45 urteko gizonezkoa da hildakoa, atxiloturikoa berriz, 30 urte inguruko emakume bat. Noticias de Navarraren arabera, ez ziren elkarrekin bizi eta gizonezkoa tratu txarrengatik kondenatu zuten. Gizonezkoa atzo hil zuen labankada zantzadenez bere bikote zenak, arrotxapean. Diario de Navarrak zabaldu du Raúl Sierra Pérez dela hildakoa eta 5 urteko alaba bat zuela emakumearekin. Geroago informazio gehiago. Lakuako gobernuak energia berriztagarrien lurralde plan sektorialaren hasierako onarpena publikatu ondoren, EH Bilduko Mikel Oterok esan du planak kontraesankorra, arbitrarioa eta zentzugabea dela. Gehitu du hauteskunde kanpainan planak eragiten dien udalerriei elekite epea zabaltzea ez dela justua. Iruditzen zaigu, balorazio orokor bezala, nahiko etxigarria, nahiko decepzionantea dela dokumentu hau, iruditzen zaigula, bere helburu nagusiari ez diola ondo erantzuten, ezta? Eta zeintzen helburu nagusia, berriztagarrien edapenak modu ordenatu batean egitea. Eta horren ordez, ikusten duguna dokumentuan da, inkoherentzia asko daudela, arbitrarietatea. Eta bukatzeko Nafarrora goaz, urtetik urtera modu ekologikoan aritzen diren nekazariak hazi egiten dira Nafarroan, azaleraren 7,4 delarik aurrera pausua da, baina oraindik Europatik ezarritako 25% helburutik urrun dago. Nafarroako nekazal produkzio ekologikaren kontseiluko presidenteak Maria Jose Arrondok nabarmendu duenez. Datuek adierazten dute Nafarroak hazkunde iraunkorra izan duela denboran zehar, baina erritmo nahikorik lortu gabe. Eta Euskal errepidetara joango gara orain, eta antza denez, berririk ez dugu, istripurik ez dugu, beraz, zuekin bueltan izango gara arratsaldeko 6etan informazioaren ariaren 3. edizioan. Inigo, zurekin bueltan. Eskerrik asko, Xabier Creuet, aurrera goaz, esan da bezala, arratsaldeko 6etan informazio gehiago, hementxe naiz irratian. Negoziotan, zein txarrenetan, ondoan izango nauzu. Hemen txutzi dugu, duplaren proposamenean Imanolek bota du, ez dakit, nire adiez bururatzen zait, Izaro ere izan litekela Eurovisio ordezkari posible bat. Izaro aipatu dute Txio Herrian bateko baino gehiago bai. Zein dira Txio Herrian noden bestelakoa, Goiuri? Begira, oso proposamen serioak, jendeak hartu du erronka gisa eta jarri dute Iturgaitz akordoiarekin. Bombazo! Inigurko txistua eta tambolinarekin. Baita ere? Epic. Ez da izuain bombazo duten. Eritzen pentsatzen aurrekoan, eta imaginatzen duzue gozategi featuring Iturgaitz, don menor eta don mayor, eta Iturgaitz akordia jotzen. Zoragarria. Hori merezi du euskal imaginarioak. Baina hori Europak ez du lertuko. Ondo baloratuko. Iturgaitz ez da eurodiputatua izan inoiz, igual, bai? Baina. Amestek amitzan ontan, ez? Egon ziteken hor saltxa bat, tira. Gozategi aipatu duzu eta gozategi aipatu dute txiolariek baita ere.
Edozein moment... Imaginatzen duzu Asier gozatik, konfiantzatik eta amodiotik, baina Asier gozatik Eurovisionen antxe ingelesez izketan gozatik inkantuak azaltzen. Oso goza berezi izan diteke hori. Bai. Buah. Eta performance politu batekin, soinuk aldatzen, eta alako gozak. Asier, Eurovisionen joan berdik. Dudik gara. Jendeak zetak aipatu du, inogozuk esan duzun bezala, peio reparaz, beste batek dio, aitzaki ona, berri txarrak bueltan ekartzeko. Mesedez. Baita ere. Baina momentuz, like gehien jaso dituena, Edurne azkalataren proposamena izan da, Edurnek proposatu duelako, Joselu Anaiak featurin olaia inziarte rantxera batekin euskaraz. Horra arrasada. Hor dago saltxo guztia. Nik usteet hor dagoela, nola esaten da, zaldi irabazlea, ez? Akabaio ganador. Joselu Anaiak eta olaia inziarte rantxera batekin euskeraz Europara, ezak eta Eurovision irabazteko moduan egongo lirateken. Eurovisionen agian beste gehiago baloratzen dira agian dantzak eta argia eta sekulako showa, baino, aizu, zergatik ez? Bihotz maite zaitu, irrifarre eder horrek. Azken minutuetan murgitzen ari gara, aurrera egin aurretik, baina Xabi, venga, azken proposamen bat utziko dizu egiten, buruan zerbait balin badaukazu, edo azken hausnarketa bat. Baten alar batzen azu, kasi ni lehen pentsatzen hainbeste comeback, ni pena neukan barrutikan gogoratuz nire euskal talde kutxunena, aspaldi dago ez daola separatu zielea, Hausi Lowly. Hausi Lowly. Igual goiuri ez dagoatzen. Igual etzan jaio, Imanol ere igual ez. Iskat gure belaunalditik gertu gontzan bai. Bai, niko idauket bai, gogoan. Nire ze garai honak, gaztean itzanen eta nola dantzatzen hon niko bai, Hausi Lowly. Baina... Joselu Anaiak featuring olaia intziarte dio txio herriak, Imanol zure apostoa zin izango lizateke. Dupla edo Lazkau txiki baita kontuz, Eta hor sampleatu batzuk, Lazkau txikiren kopla batzuk hor ondo sartuta, duplaren abesti batean. Bai. Behandu dabiltza, goiukizu, Jogurina Boroba. Jogurina Boroba, bombazo. Albina Estarrastekin. Dena featuring izan behar du. Bani mantenduko du nire gozategi eta itur gaitzena. Egia da igual ez zala Klasiko, baina, eske ze poza mango liguken. Maravilloso izango zen. Aizu, Xabi Tolosa, agortu behartzaitugu, eskerrik asko eta bihaste barru ikusiko dugu, elkar? Hori da, sekzio aparta. Aber zertaz di joan, nindiko handikan ez dakitela, así que hono ikusiko du. Zaindu! Ondo izan. Aio. Imanol González Gurutxaga, ezin honetan berriro engantzatuko zaitu hemendik ibiltzeko. Aio. Zaitu da ziure. Eta gu bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. We didn't talk enough and we fell out of love. It wasn't complicated, I just never wanted to stop doing what I am, and you couldn't understand. My heart was aching just as much as yours, but if there's a way to make up for the things I've done, to go back to where we begun, when our love was a loaded gun and the aim was true. And all I ever wanted was you to tell me that you needed me too. Osteguna da, eta badakit zuetako asko gaur pintxopotera aterako zaretela, eta ja aztuta daukazuela biharkoa ere laneguna izango dela, eta asteburuan pentsatzen ari zaretela, eta... Baina hori zuek, ni ez. Ni nago, lan egiteko prest, baina zeharo. Desiatzen. Baina badakidan zuetako asko zuetako askok burua asteburuan daukazuela, hoianak, agenda prestatu du. Hori da, astebururako plan batzu proposatuko ditugu, ezta? Ostiralarekin, biharko egunarekin hasiko gara. Bihar, aiatzaren 12 ostirala, Lurtarok
Basauriko sozial antzokian eskainiko du El Mono Habitado taldeak arratsaldeko 8:00. Eta komedia absurdo bat da. Inguratzen gaituen munduari begirada ironikoa eskaintzen diona. Beste proposamen bat antzerki formatoa, baina antzerki txikia izango litzatekena, mikroantzerkia. Amatxik ditxit eta zuri. Bi ikuskizun ezberdin dira, Goitibera taldearenak eta Galdakaoko Torrezabalgunean eskiniko dira arratsaleko 8:00. Lehenengoan, Amatxik ditxit lan honetan, gerra zibileko historiara edo joko dugu eta familia baten sekretuan. Hortxe ibiliko dira hiru protagonistak. Eta zurin berriz, kartzelan dago preso bat eta bere zaintzailearekin edo duen harremana eta kartzelan sentitzen duen hori erakutsiko digute. Tell me that you needed me too when time was all we ever had to lose. Baina baditugu proposamen gehiago, baina Noski, ostiralean ez dakitze gertatzen, baina ostiralak beti betexeago egoten dira. Azken aldin. Begira, jendea da oso larun bat zalea, eta nik aipatu izan dut, esai honetan nik igandeak aldarrikatu nahi ditu dela, igandeak asko gustatzen zizkidalako, baina baita ostiralak ere. Batzuetan ostiraletan lanetik ateatzen zea, balin badaukazu, lan astelenetik ostiralerako bulegoko lan tradizionala behintzat, lanetik atera eta ez nekatu eginago zerbait egiteko. Ez. Asteburua, hasi da, eta aprobetxatu egin behar da. Bai, hori da, bestela oso motz gehatzen da, larun bat eta igandea bakarrik balin badira. Ez bukatu da, bai. Bueno, ostiralerako proposamen gehiago. Ez dok ero desentxufatua. Legazpiko latxartegi aretoan eskeniko dute, tartean antzerkitaldekoek arratsaldeko 7:30. Aldarri bat bertsoz, Zalibiko antzokian egongo da ikusgai gaueko 10:30 eta beste antzerki ikuskizun bat kanpora sartzen. Beasaingo Usurbe antzokian 8:30 ikusgai egongo dena. Du monde entier, ne te dérobe pas, non, ne te dérobe pas, non. Reviens-moi parfois pour me raconter. J'ai marché, moi avant toi. Je n'ai pas tout vu, oh bien loin de là. Eta dantza proposamen batzuk ere baditugu. Generorantz. Ara, Tolosan sarrerari gabe geratu nintzen? Begira, Bazarauztzera joan zaitezke, modelo aretoan egongo dira bertan arratsaldeko 8:00. Zuk esan duzu, ostiralak aprobetxatu behar dira. Hortxe daukaz aukera. Akaso elkarrekin joan gaitezke? Begira, ez da plantxarra, Ez da txarra, bez jauna. Kubako Ballet Nazionala etorriko da eta Donostian eskeniko dute kursalean arratsaldeko 7:30 beraien ikuskizuna eta larun batean berriz Gasteizko Printzipal antzokian. 75. urteurrena ospatuko dute ikuskizun honekin eta 4 pieza edo 4 zatitxoz osatutako lana da Alicia Alonsoren gidaritzapean egin dutena. Comme ça qu'on répond à la question comment je fais pour être bien. Voici ce que Led Silhouette konpainian aparraren Los Perros Barakaldon eskiniko da arratsaldeko 8:00, oso lan gomendagarria. Eta beste lan batzuk ere osa mugika konpainiak egindako Abundance. Hauek Gasteizen izango dira Felix Petit antzokian arratsaldeko 7:30. Eta Nafarroara joko dugu. Everyone Lodosako kulturretxean eskiniko da ostiralez gaueko 9:30 eta larun batean berriz Tafaian atxaldeko 7:00. Eta lan honek gizabanakoaren eta osotasunaren arteko harremana aztertzen du. Pixka bat egin nahi dutena da nia, hau da gu geu, eta besteekin dugun harreman hori. Bat ote garen, edo bakoitza gara, talde bat gara, zer gara azken finean. Eta beste proposamen bat, desnuda edo desanuda. Hor jokatzen du parentesi artean daukalako. Errenteriako niesen gunean eskiniko du Maitane Sarralderen konpainiak arratsaldeko 6:00 ikuskizun hau, eta telak edo oiarak erabiltzen ditu dantza garaikidea eta dantza vertikala uztartuz. N'importe où sur la terre, n'importe où sur la terre, je serai ton père. Horiek ostiralekoak. Bai, eta larun baterako, Alderrai, Hondarribiko itxasetxe auditoriumean egongo dira arratsaldeko 8:00, pertsonaiak eta ipuina kontatzen dituen pertsonaia, kalean bizi den pertsonaia honen historia, Toto, Sopelako Kurtzio kulturgunean eskiniko du Ika taldeak, Enaiz inoiz Dublinen egon, Getxoko musike barrin izango dira atxaldeko 7:30, familia divertigarri honekin ondo pasatzeko aukera izango duzue. Hau Aitziber Garmendiarena da? Bai.
Aitziber, Miren, Inigo Azpitarte, Inigo Aramburu. Eta horreagatik iragan hurbilera. Azpeitiako soreasun eskeniko da atxaleko 6etan eta herri antzerkia da. Segurako historia oroituzek sortutakoa eta pixkat gure historiara edo bidaiatuko duena. There ain't no need to go outside, but just maybe like a ukulele, mama made a baby. Eta iganderako? Eta iganderako bi proposamentxo. Ez dok ero desentxufatua, hauek Donostian egongo dira, eta gainera Altxerrin, tabernan egingo dute, berezia izan daiteke beraz bertan ikustea lan hau, egokitu egingo dute ziurraski, 7:30, eta sexberdinak, Lezoko Gezala Auditoriumean 7:30, orain gutxi Kolonbian izan dira, Telmo Irureta eta kasu honetan Aitziber Garmendiaren ordez Miren Arrietak egin du, bere pertsonaia, eta Kolonbiatik bueltan, ja berriz ere hemen dira, eta Lezon egongo dira, igandean maiatzaren 14. Sekulako bira egiten ari dira, ez da? Hauek ere, gainera Max saria ere jaso dute, produzio honenaren Max saria, horrek ziurraski, ez dakitze, ia zemen izan genituen kutsidazu bidea Isabel musikalekoek, ez? Max saria jaso zuten, eta uste zuten akaso ireki egingo zizkiela pixkatateak, eta santzuten ez ziren asko zemanaldi gehiago atera. Beraz batzuetan horrek ere, Sariekin kontu zibili berda, Oskar sariarekin berdina esaten dute. Gaztea zarenean jasotzen baduzu Oskar saria, gero ez duzula, amaitu dela, zure ibilbide profesionala. Orduan hobe ez, jasotzea? Hobe. Horrexeatik, ez dugu jaso horregatik, edo Onda saririk, edo Ricardo Arregi kazetaritza saria, edo horregatik, eskaini dizkigute. Noski, behin baino gehiagotan gaina. Baina esan dugu, ez, oraindik ez. Bada espada. Hardly even notice when I try to show you this song is meant to keep you from doing what you're supposed to. Waking up too early, maybe we could sleep. Make you banana pancakes, pretend like it's the weekend now. And we could pretend it all the time. And can't you see that it's just raining? There ain't no need to go outside. Ain't no need. Rain all day and Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Süzülür sabahlar uyanır. Eta asteburuan hainbeste plan egin nahi ditugunez, kafeina pixka bat sartu behar diogu gorputzari, eta kafe dutxa tartea aurkeztu behar dizuegu. Sokaklarına Yasemin kokusuyla Geçmişin dokusuyla Arantza Iglesias, Hernani, dantzari, sortzaile eta pedagogoa. Txikitatik trebatu da dantza, arte martzial eta musikan, eta horietatik, dantzaren mundua sakondu izan du batez ere. Mugimenduan eta gorputza adierazpenean sakontzeko asmoz, Madrilgo Carmen Senra eskolara joan zen, eta bertan, dantza garaikideko formakuntza profesionala jaso zuen. Horrez gain, estatuko beste hainbat lekutan ere aritu da eszenarekiko duen konpromezua aberazten. Madrilgo Konde Duke eskolan, artelekun, dantzagunean edota azalan esaterako. Ölmek isterim orada Acılar yaslar Gizlenir kuytulara Nazioartean ere ibili da. Izan ere, kultura afrikarrarekiko zuen interesak, Afrikara bertara eraman zuen Ginea Konakriko ballet nazionaleko dantzariekin trebatzera. Bertatik eta berak barruan duenarekin, ondoren, perkusio eta dantza afrikarreko hainbat talderekin aritu da. Jakunpa edota Kasum Sanogoren Le Petit konpainiarekin besteak beste. Karanlık pusulara Başlar sularda ihtişam Aşklar ümniyette Halaber, dantza ez da landu duen arlo bakarra. Programazio neurolinguistiko eta eneagramen munduan ere trebatu baita. Güne
İlk güneşine Yasemin Hainbat ikuskizunetan parte hartu du interprete gisa. Jesus Rubioren Laboatik, Alba Lorcaren Acostumbrate, Maria Masen Entreguerras, Asier Zabaletaren Ertza konpainiarekin edota Sophie Dubsekin. Azken honekin gainera, ikerketa proiektu bat garatu du urtetan. Gorputzaren mugak 4 maila ezberdinetan ikertu dituelarik. İzlenir kuytulara, sonra günahlar uzanır uykulara, mehtap yol vermez. Beste hainbat hezkuntza egitasmotan ere aritu da. Hala nola, gorputzaldiak, Artaziak kooperatibarekin, Zubiak eraikiz Euskal Herriko Unibertsitatearekin batera, edota Dance Together. Sortzaile gisa, Desestrukturar, Beltzak, edota Lono Manifestabo, adierazi gabekoa lanak burutu ditu, eta etengabe sortzen ari den pertsona da. Gainera, 20 urte baino gehiago daramatza bere ezagutzak bestei irakasten, eta duela urte pare bat Nuta espazioa sortu zuen. Bertan, berak maite duena irakasten du, eta baita artista gonbidatuen tailerrak eskaini ere. Gaurkoan, eskuartean dituen proiektuei eta aurrekoei buruz arituko gara berarekin. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Arantza Iglesias. Mila esker. Lehenengo galdera nik egingo dizut, gero Oianak zentzuzko galderak egingo ditu, baina lehenengo galdera hau, gonbidatu guzti egiten diegu, eta pistatxoren bat eman didazu dagoeneko, baina gure entzuleek jakin nahi dute, ea, Arantza Iglesiasek kaferik edaten duen ala ez. Ba, ez dut hartuen. Toma, Goiuri! Begira, hau ez zaigu sekula gertatzen. Oianak ez du kaferik hartzen, nik ez dut kaferik hartzen. Eta gonbidatuek orokorrean, bai, jendea oso kafezalea da gure inguruan, eta beti esaten dugu, ara, nola da posible, zigara izango gu arraro bakarrak hemen. Ez. Oso ondo. Orduan, poztu egiten gara. Naiz eta saio honek bigarren kafe izena duen, eta tarte honek kafe hutsa. Baina pena da, ze justu, Inigo ez dago, eta gero berak esaten du, beste bat nire taldekoa, Inigo 3. kidea da, eta berari bai kafea gustatzen zaio. Eta orduan berak beti hor, eramate ditu berera, Bueno, baina, esango digu. Bai, eta lasai egongo gara gainera, ez gaudelako horrela kafeinatuta eta urduri. Hori da, ez gaude. Goxo egongo gara. Hori da. Bueno, Arantza, esan dut, txikitatik dantzan aritu zara, dantza beti egon da hor, zure ondoan. Txikitan dantzan aritzen zinen etxian adibidez, edo nola gogoratzen duzu hori? Bai, nolabait izan da beti niretzako toki bat munduan, ez da hit. Nerekin egoteko espazio bat oso berezia. Eta bai, alde batetatik gogoratzen dut ni nire logelan izkutuan dantzan, eta gogoratzen dut ere nire amak nola egongelako altzairu danak mugitzen zituen eta dantza egiten genuen. Gaina, nire txikitako garai hortan bazegoen fama telesail hori, eta banuen kaseta jartzen genuen, eramata biok, eta izerdi batzuk botatzen genituen. Bai, beti, eta gero, euskal dantzak, nolabait ere gero hasi nintzen ikasten ere, ez? Eta oraindik esango zenuke badela zure txoko hori, dantza eskaintzen dizu zurekin konektatzeko aukera hori, zurekin egotekoa? Bai. Batzutan, harreman hori asko sendotuta, oso sendotuta dago, ez? Eta askotan gorputzak berak olatu bat bezala etortzen da, eta aldenean ematen diote espazio horri ere, edo nire etxean, edo mendian nagoela, edo bai. Esango zenuke, ez dakit denok egin beharko genukela sentitzen badugu noski, hori askatu gorputza, hori mendian zaudela, eta momenturen baten etortzen bazaizu ez, barrutik hori lasai utzi ateratzen eta gozatu horrekin. Bai, ez dakit nik, urteekin sentitzen dut, klasera adibidez datozen pertsonak eta edo askotan esate dizute ez dut inoiz dantzatu edo nik ez dakit edo
Eta gero, ja lehenengo sesioan, ez, 4 gauzatxorekin ikusten duzu pertsona horren dantzaia. Orduan da nolabait muga mental bat gehiago, ez? Nik uste dia geuregan jaiotzetik daukagun zerbait dala, eta, bueno, ba izan dezun haurtzaroaren arabera garatu egiten dezula edo ez? Eta nik uste dut hor gordeta denok daukagula. Ze politia entzutea ze askotan, ez, esan duzun bezala, ez, nik ez dut inoiz dantzatu, eta ez dakit, ez, ez dakit batzuetan irudikatzen dugun dantzatzea dela, batean bueltaka eta salto eta jetxi eta hola, ez, eta azkenean mugitze utxi horrek, ez, zenbat eman dezaketan, eta zenbat adierazi azkenean, eta hor daukagu, ez? Hori da, edo kantu, ez, kantu konkretu batek mugiarazten zaitu, oza, nik uste danoi gertatzen zaigula, ez, edo posa ematen digu, edo egun bat daukagu, ez, edo berri on bat ematen dizute, eta gorpuztu egiten dugu hori berehala, ez? Behin gertatu zitzaidan, barkatu goiana, kafetegi baten. Eta musika jarrita zegoen, eta musika zen, dantza egiteko modukoa, erritmo altukoa, eta zen gizon bat geldi. Eta nik esaten nuen, ze arraroa, ez da? Gizona geldi, beste guztiak ari dira mugitzen, edo mugitzeko gogoa ematen du. Eta esan nion amonai. Amona, zer ari da gizon hori egiten? Eta esaten dit, dantzan. Nola dantzan, geldi dago eta esan zidan, begiratu atzak. Eta ari zen mailean, atzak mugitzen, pianoa jotzen eriko balitzu zela, baina etzen pianoa jotzen, mugitzen ari zen, atzera eta aurrera eskuak, eta dantzan ari zen. Ze polita, eta amonak horrela ulertzea eta ikustea ere, bai, ez? Bai, aizko gustatu zait. Da begira, zuk esan dezuna, dantza ez da... Triple tirabuzón karpado. Bai. Zuri mugitzeko gogoa zerk pizten dizu? Lehen adibidez musikarekin zuzenean Arantza Aurrari zen, ez? Ja, berehala. Baina agian bapatean hori esan duzulen naturak ere mugitzen nau, lasaitasunak, isiltasunak... Nik aurkitzen dut mugimenduan beti oreka bat. Nire gorputz guztien oreka bat. Ez da bakarrik gorputz fisikoari buruz. Ez dantza. Oso ezberdina da adibidez mugitzea besterik gabe edo dantza. Eta dantzak nolabait harremanetan jartzen ditu gorputz danak. Emozionala, mentala eta ikusten ez ditugun hainbat gorputz. Eta nik aurkitzen dut hori oreka handi bat. Orduan, egia daia dantza erabili egiten dudala, eta nolabait ere nere gorputza ikasi duela edo badaki eskatzen niri tarte hori. Orduan batzutan mugitzen hasten naiz besterik gabe eta dantza bat sortzen da, ez? Dagoelako agian nere gorputz horiek txukuntzeko behar bat. Eta hori ematen dit oreka hori, deskarga bat ere, garbitu bezala osasuna ekartzen dit. And I fell heavy into your arms. These days of darkness, wish we'd known. Ze politia esaten ari zaren guztia. Bai. Eta, bueno, erabaki zenuen, amarekin eta, dantzan, etxean, eta gauza guztiek egin ondoren, erabaki zenuen dantza ikestea. Madrilen izan zinen, Carmen Senra eskolan aipatu dunik, gero beste eskola batzuetan ere aritu zara. Nola bizi izan zenuen eskola batean, akaso, dantza formazio hori guztia? Ninen torren dantza afrikarretatik eta azkenean modu oso folkloriko tradizionalean ikasi nituen, ez? Eta horrek, eman zizkidan fruitu pila bat, baina nolabait sentitu nuen muga bat neu adierazteko, ez? Beste askatasun bat, eta baita ere sortzeko beti izan dute sortzeko desi hori txikitatik sortzen dituen koreografiak eta lagunekin eta hau dana, ez? Eta nolabait suertatu zen Madrilen nengoela, hor bertan nengoela, orduan suertatu zen
baina beste modu batetara formakuntza zabalago bat jasotzeko aukera hori. Eta eman nion aukera ere neure buruari momentu horretan. Eta izan zen elikagai bat niretzako maila guztietan. Oso toki berezia izan zen, gehien bat proposamena nolabait oso estrukturatua eta oso profesionala zelako, kriston irakasleak izan ditut. Baina bazegoen ere errespetu bat nolabait bakoitzaren garapenean. Eta ez zegoen gauza zurrun eta askotan dantza formakuntzan egoten dan gauza zurrun hori eta gorputz idealizatu batzuk. Hori ez zegoen. Bazegoen aukera zure bidea garatzeko eta horrek honegin zidan niri ere oso giro ederra zegoen jende guztiaren artean eta nik uste hori oso importantea dela ze dantza ez da bakarrik zerbait fisikoa ikastea. Ze ikusi ditute nire formakuntzan adibidez ni hasi nintzenean bageuden 13 pertsona eta nik bakarrik bukatu nuen. Talde horretatik, hasi ginenetatik. Gero etorri ziren beste batzuk eta horrela. Eta ikusi ditut nire ondoan kriston gorputz hori, fizikoki, klasikoko karrera osoa egindakoak eta utzi dutenak. Ze bada ere mentalki nahiko gogorra. Gogorra dalako oso ispilu handia dantza ikastea. Zeure burua ezagutzeko, zu oian ere bakizu, antzerkia ere eta dantza ere zer suposatzen du. Azkenean zure herramienta da zeu. Biluztu egiten zara, guztietan. Eta, klaro, baldin baituzu horrekiko mugak edo resistentziak, oso gogorra egiten da. Eta oraindik esango zenuke dantzaren munduan, eta dantza eskoletan eta badagoela zuk esaten zenuen, gorputz, kanon batzuk edo jarraitzea eta oso estilo zurrunak eta irakasten dira, edo hori ere aldatzen ari da eta zuk jaso duzun hezkuntza bezalako gehiago ematen ari dira azken aldian? Hombre, nik uste dut aldatzen dijoala oraindikan ere badagoela eta inkluso geure buruengan dagoela, ze autoexigentea izan naiz ni neure buruarekiko, askotan ere gorputzarekiko harreman horretan. Eta nola, hori ez ditut onartu zenbait gauza neriak, ez? Nere kaderaren formak nola ez zuen hainbeste zabaltzen agian ondokoa, ez? Olako gauzak, ez? Baina uste badagoela aldaketa bat, ikusten dut ere noizean behin ere espazio estenikoetan, ere proposamen estenikoetan, aurkitu izan ditu dela beste gorputz batzuk, ez? Eta ez, eta nolabait horrek egiten du estena humanoagoa, ez gertuago, neri lan hori gustatzen zait nolabait, ez? Eta ez hain, perfektuak edo, ez? Ematen du hori dantzari batzuk ez direla mundu ontakoak. Bai. Eta hori ere badago, ez? Baina nola zabaldu beste adierazpen batzuetara eta nola aberastu dantza ez dala ez bakarrik hori gorputz mota batzuetarako konkretuki. Bai. Bartender, bring the shots, you got a munyan, so we go party rough. We'll be giving thanks for life. Bring the pork, set the beer. Make the bartender, bring the shots, you got a munyan, so we go party rough. Guztiz ados esaten ari zinenarekin, ez? Eta askotan ze kaltere egin dezaken horrek etorkizunan dantzan aritu nahiko lukeen batengan edo ni gogoratzen dut niri gertatu ni oroar asko konparatzen naizen pertsona bat naiz, ez? Eta adibidez hori ondoan ikusi hanka goraino altxatzen zuen pertsona eta nik esaten nik ezin dut, ez? Eta gauza horiek eta ez ematen du ez baduzu altxatzen, jazta. Etzea, edo ez baduzu lurra ezakin nola ukitzen, ez? Malgutasun hori lehen esaten zenuna, aldaka ez da irikitzen nerea, ez? Nere belaunak ezak zer. Eta horrek azkenean ze zama, ez? Ere suposatzen duen horrengoentzat, jendearentzat, eta esaten zenuena humanitate gehiago ikustea, ez? Gizatiarragoak,
modu ezberdinetako gorputzak, estiloak, ez ederra den hori. Bai, eta nolabait ere baloratza daukazuna ja. Hori ere bai. Eta daukagunarekin egiten dugu. Ze beti bestela proiektatuak gaude etorkizun batetara eta inoiz ez da nahikoa, ez ara inoiz helduko. Ez, beti ez zaude, hortara landu beharrean daukazuna eta hortikan etekina atera. Ikusi dut dantzari batzuk, duela gutxi ikusi nuen adibidez Roberto Olivanen bai, gold pieza eta badago hor, gorputz bat, pertsona bat, daukala torso oso garatu bat eta hanka oso txikia dituenak. Bera ikusten gozatu nuen, gaina nere semeakin, ekirekin joan nintzen, 7 urte ditu eta izugarri gustatu zitzaion, ez? Eta nik ere ikusten bere begietatik, ze ekirentzat etzan bat ere arraroa izan, hori zuen zerbait arraro bezala jaso, ez? Nola daukagun guk hori ikasia. Lena, aipatu duzuzu dantza afrikarretik zatozela, eta nik esan dut biografian kultura afrikarrak erakarrita edo joan zinela bertara eta bertan ikasi zenuela. Zer da hasiera batean erakarri zintuena edo zergatik erabaki zenuen ara joan nahi dut eta bertan ikasi eta sentitu hangoa? Nik gogoratzen dut, Bilbon, kafe antzokian ikusi nuen Les Tambors de Brasa, talde bat, eta bapatean sentitu nuen nik hori egiten nuela. Aurretik egin gabe. Sentitu nuen zerbait hain ere familiakoa bezala. Zerbait ezaguna bezala, sentsazio bat izan zen oso fuertea, eta esan nuen joan behar naiz Afrikara. Eta, baina antolatu nuen nolabait bizitza eta bizitzak lagundu zidan, ze denean da. Bai. Eta orduan joan nintzen lehenengo Senegalera, eta bigarren bidai batean Ginea Konakrira. Eta Ginea Konakrira egia da joan nintzalaia zuzenago ikastera dantza egitera, ez hortara. Eta zer ikasi zenuen bertan? Imaginatzen dut dantzaz gain beste 1000 gauzari ikasiko zenituela, baina dantzaren arloan ere. Bai, ze Afrikan egun bat da, ez dakit, hilabete bat bestela, ematen du. Bai, oso intensoa da eta oso gordina aldi berean. Eta orduan hor edo ireki egiten zara edo guztiz itxi, eta orduan basoaz, hortikan, eta niri ireki ninduen esperientzia horrek asko. Eta ikasi nuen niretzatzen energia mugitzea. Konektatzen ninduen fisikotik eta oso sustrai handi batekin, eta hor eraikitzen zen gorputza. Eta orduan sentitu nezaken energian ere indarra. Horrekin konektatu izan dut beti dantza afrikarrak. Nik gogoratzen dut askotan, nik jaso izan ditut eskolak dantza afrikarrekoak, eta nik ere beti lotu dut sustraia, bera, gorputza konektatu lurra. Eta ni Etiopian izan nintzenean, Afrika kontinente bada, eta herrialde bakoitza ezberdina da, kulturalki eta beste hainbat gauzatan. Eta gogoratzen dut Etiopian berezia edo txokante egin zitzaidala beraiek asko dantzaten zutela sorbaldekin eta goraka, eta nik beti erlazionatzen nuen bera, eta izan zen, ala, ze ezberdina, ez? Nik buruan neukan horrekin edo bizi izan dakoarekin, bai? Nik bizi dudana salto pila bat daude, orduan, baina salto egiteko berago. Konexio hori behar dezu, eta gorputza hor zabaldu egiten da. Eta besoak eta besoak zabaltzeko bihotza zabaldu behar da. Eta zabaltze hori gertatzeko gure beko parte hori sustraitua egon behar du nola baita. Orduan, bai da lanketa hori bera, baina da gora joateko, zabaltze hori gertatzeko. Nire esan zoragarria iruditzen zait. Eta energia, eta iruditzen zait pasada bat. Bai.
Down in the heart or hidden sisters, but without it, life is wasted time. Look inside your heart and none of Lehen aipatu ditut zuk sortutako lan batzuk, beste batzuk interprete gisa egin dituzunak, baina sortutakoen artean adibidez beltza sortu zenuen, eta okerrezpanago dantza afrikarretik ere hor tiraka egin zenuen. Zer izan zen lan hau? Bueno, baitu, indar honen inguruan sortu nahi nuen, baina nolabait ere indar femenino bat. Horren esplorazioa egin genuen proiektu horretan, emakume talde bat ginean, perkusionistak ere, emakumeak, eta hori esploratzen egon ginen, ez? Nola, badago askotan gaizki ulertzen da femeninoa eta maskulinoa, danok gaude osatuta bi energia horietatik, ez? Eta askotan nola indarra ere lotuta dago maskulinora, baina ez badago indar femenino bat, oso garbi daukat, beste toki batetatik heltzen dana, eta dantzarekin oso lotuta dagoena ere. Niretzat ere dantza, bere orokortasunean badauka ere hori. Eta hori izan zen lan horren oinarria. Bueno, StreamYardetik jarraitzen duzunok ikusiko zenuten dagoeneko, ikuskizunaren bideotxo bat ikusten ari gara, eta, bueno, irratitik ere entzuten dena, horixe da. Ederra. Esango nuke baiet. Hipnotikoa, hori, Bai. Niko kerrezpanago errenderin ikusi nuen, ni esenen. Ez dakit estrenaldia zen edo, ez dut gogoratzen, baina bai, bertan ikusi nuen. Bai, aspaldi, baina bai. Eta galdera bat daukagu, ze, hau ez da, egia esan behar dugu, aitortu egingo dut, bai Goiuri. Dena kontatuko duzu? Ez. Bai, kontatu. Bai. Normalean gonbidatuak lotu egiten ditugu galdera batekin eta aurreko astekoak uzten dio hurrengoari. Baina, pertsona bati ahaztu inzitzaion gonbidatu batentzat eta iruditu zait, hain galdera politxa, zuretzat ere egokia iruditu zaidala. Beraz, hemen daukazu, Xanti Agirrezabala aktorearen galderatxoa. Hemen doa. Nolakoa imaginatzezu izan daitekela, edo nolakoa nahi zenuke izatea, zure heriotzako omenaldia edo agur errituala. Wow. Ze galdera sakona, Baina oso ederra da. Bai, eta bai, horratik eta ezakit arantzaren zait. Bai, gainera eriotza da hain gai, oso pendiente dagoen gai bada, gizartean. Eta badaukagu, beldurrak guk sortzen ditugu, gure burua sortzen ditugu, eta asko oso sortua dago beldurra horren inguruan. Eta nola agurtu pertsona bat iruditzen zait hori ritual bat, ez? Nola bait energia eman beharko liguke, ez? Zer utzi digu, oi hartzun, ze mugitu digu pertsona honek.
Nik festa handi bat nahiko nuke. Dantza askorekin. Festa handi bat naturan, imaginatzen dut, toki eder batean, naturak ere babesa eta asko, bai, babesten gaituelako nolabait, eta hori garelako, natura gara. Orduan, holako zerbait imaginatzen dut. Let me come home, home is wherever I'm with you. Let me come home. Eta bide batez esango diogu entzulei, galdera arantzari bota diogula, baina beraiek ere etxean hausnartzeko eta ez ukitzeko beldurrik, ze batzuetan izaten da ez, eta gainagian beste belaunaldi batzuek errotuago zuten beldur hori, ez dut hortaz hitz egin nahi, baina izu, behintzat hausnartzea eta huelta pare bat ematea ez dago gaizki. Eta gero nahi baduzu kontatu eta osatuko dugu erreportaje bat edo. Mother, I'm coming home. Barekien, erantzun polit bat emango zula, bai. Eta beste galderatxe bat, beste lan bati buru, desestrukturar lana. Oker ezpanago lan honetan, espazioak gugan duen eraginaren inguruan pixkat hausnartu nahi zenuen, eta ez espazioak leku fisikoa bakarri baizik, eta espazioan dauden lineak, soinuak, konta iguzu pixka bat lan honi buruz. Bai, baitu garai hortan justo Sofi Dubsekin lanean enbilen eta horretan gauden gorputza eta ingurua. Asko eragintzidan Sofiren lanak eta hasi nintzen, klaro, nolabai sensibilidade bat esnatzen dezu esploratzen ari zarenean, ez? Enfokatu egiten da lana, atentzioa, eta orduan konbokatu egiten dezu nolabait informazio bat, eta heltzen zaizu. Eta ni, klaro, bani joan kaletik eta sentitzen nuen, nola gidatua nintzen, nolabait nire gorputza nola gidatua, eta etzan nahi askea hiri batean, edo, ez, nola, eta aldi berean, nola sortzen zuen horrek ere abiadura bat, nire barruan, inkluso pentsamenduen abiadura bat, koloreak, osea, ingurudanak nola eragiten zuen nire gorputzean, eta horren, horri buruz, sortu nuen piezatxo hau kalean egiteko piezatxo hau. Aha, eta zuk adibidez orain aipatu duzu nondik sortu zen, ideia edo pixka bat, eta gero nola joaten zara garatzen pieza bera, improvisaketetatik akaso, edo nola joaten zara gero hori guztia aritzen edo? Bai, askolan nire oinarria improvisaketatik da, pauta ezberdinak jartzen dizkiot nire gorputzari, adibidez, kasu hontan zer da, mugitzeran joa eta bapatean muga bat egongo balitz bezala nola egokitu behar da nire gorputza, ez? Norabideak, landu nituen asko, norabideak. Nire gorputzean. Hori galdetu nahi nizun, improvisaketetan pauten kontua, ez? Neri askotan gertatu izan zaitere, eskola jaso egiten ditut, baina improvisaketetako eskoletan hemen uste dut aipatu dudala, batzuetan sentsazioa beti gauza bera egiten dut, beti mugimendu bera daukat, eta orduan batzuetan nire buruari ere pixka bat ez dakit behartu denitza, baina bai saiatu, beste mugimendu mota bat sortzen edo sentsazio batetik, ez dakit zuk tresna horiek segurazki izango dituzu, baina saiatzen zara hoietako ezberdinak ere erabiltzen edo? Bai, beti nolabait bide berriak, ez? Aurkitzen zure gorputzaren barruan, eta gero batzutan ere bueltatzen atzerakaz, azkenean atzera bueltatzen zara bapatean eta berriro hartzen dezu pauta hori eta sorpresak aurkitzen dituzu. Ere, ez, orduan, bai. Zuk aipatu duzulen ere Sofi Dubs, eta pixka bat galdetu nahiko nizuke berarekin ere egin izan duzun lanari buruz. Aipatu dunik gorputza eta mugak, ez? Hori ez dakit abia puntua izan zen, edo nola egin zenuten hori? Nola baite muga horiek bilatu genituen ere, inguruarekin harremanetan, eta pauta batzu jartzen genituen. Egin genituen egonaldi ezberdinak, espazio ezberdinetan,
Bat adibidez izan zen Pirineo, Frantziako Pirineoetan, eta han adibidez nekea esploratu genuen, eta orduan ibilaldi bat egin genuen Pirineotatik eta lo egiten genuen mendian bertan, eta orduan nekea sentitzen genuenean, orduan esploratzen genuen mugimendua dantza, han mendian bertan. Eta grabazio horietatik sortzen genuen, jasotzen genuen materiala, gero kodifikatzeko, nahi genuen hori adierazteko nolabait. Gero adibidez beste bat izan zen Urbasan, eta han isilunea esploratu genuen, egon ginean nola astebete, isiltasun hortan, aldi berean harremanetan gure artean. Eta hortikan ere, gure gorputzean daukan eragina jasotzen. Gero Madrilen izan ginen ere, Konde Duken beste egonaldi batean, eta klaro, iria metroan egon ginen, asko esploratzen ere, gorputz poso horrek mugitzen gintuenak, eta mugatu, eta muga horretatik nola ateratzen da mugimendua, ze dantza sortzen da hortikan. Ze interesgarria, eta esan duzunean ez naturan Urbasan isiltasuna, eta gero esan duzu Madrid, esan dut, wow, horraterako da ezberdintasun bat, ezenik Madrid esan dut, zarata hori, eta baina ze politia mugimendua sortzeko modu hori edo ikertzeko, asko gustatzen dit. Sofirekin beti izan da oso esperientziatik, ez imaginario batetatik. Ze batzutan lan egin izan dugu hortikan, pautak asmatu egiten dituzu, edo zerbait adierazi nahi dezu, eta nola izango litzateken, eta planteamendu mental bat egiten duzu, baina berarekin izan dana oso aragizkoa. Ze ona. Eta natura aipatu duzu, eta zuk zenbaitetan antolatzen dituzu, naturan, hola, ezakit tailerra den hitza, edo, saioak, edo, kontatu iguzu pixka bat zer den horrekin ere bilatzen duzun, edo jendeak ere zer jasotzen duen, edo zer esan dizun. Lehen esan dizuedan bestela, naturak babestu egiten gaitu nolabait, gure amatxoa handi bat bezala. Orduan ireki gorputzak errezago irekitzen dira askotan. Eta egiten dut olako prozesu bat, azkenean helburua hori da, nolabait gorputza zabaldu, ireki garbitu, txukundu, disfrutatu, daukazunarekin, ez? Eta ez da behar izaten esperientziarik adibidez, dezu ezakitzen bat urtetan dantza egin behar, ez? Hori biltzen gara lokatzetan, lurretik botatzen, loreak usaitzen, oinako errekan sartzen, sentsazioetatik, zentzumenak esnatzen irekitzen da gorputza. Uste duzu zentzumenak akaso batzuk gaur egun ez ditugula hainbeste lantzen, edo agian hori, errekan oina sartu eta horrek zer sentiarazten dizun, edo txoriak edo isiltasuna bera entzuteak. Claro, eske gaur egun gorputz mentala oso aktiboa dago, eta nolabait bizitza dago iraikia edo sistema, bizigaren sistema honek bideratzen gaitu denbora osoan horrea. Ikusmena dago hiperestimulatua, oso nekatua, pentsamenduak oso azkar, orduan beste zentzumenak adibidez kinestesikoa dela, gure azala, sentitzea, usaiak, entzumena, kanpoko entzumena, ez barrukoa. Ez zure buruak sortzen dituen pentsamenduak entzutea, baizik era kanpoan dauden soinu horiek entzutea, ez? Eta orduan egiten da pertsona nolabait kapsula batean sartu eta azkenean sinisten duzu mundua hori dela. Ez? Eta oso txiki egiten gara hor. Orduan, badaukat asko gustatzen zait lan hau egitea, bideratzen didalako, ikusten dudalako etortzen direnean pertsonak ze aurpegi daukaten edo joaten direnean ze aurpegi eta ze gorputz, eta zer sortzen da pertsonen artean, zer oso ezberdina da bakarka edo taldean egitea. Ze taldean gaina sentitzen da bihotzak bateratu egiten dira, taupadak bateratu egiten dira, komunikazioa beste toki batetatik da, eta, pila bat disfrutatzen dut eta asko sinisten dut lan horretan.
egia da sortzen dela, ez? Harreman berezi bat, espazio berezi bat, eta ez dakit horren arira ere, zuk nahi ote zenuen, hori, nuta espazioa sortu, zuk ere horrelako, ez dakit, sentsazioak lantzeko, edo kontaiguzu nola sortu zen, eta zer den eskintzen duzun, abide batez? Bai. Bueno, nuta espazioa Hernanin dago, Akarregi industrialdean, hor dago Astigarraga eta Hernani tarte hortan. Eta ia, ez dakit, espazioa ere nolabait nire gana etorri izan zan oso, etzan esfortzuz bilatu nuen zerbait, asaldu egin zan, aukera hori, eta jaso nuen, sentitu nuen berehala, lur bat, behar nuela ere, zitxo guzti hauek, indarra hartu zezaten eta loratzeko, ez? Azkenean handikonea ibili naiz eta oso toki ederretan beti oso jende jatorra ezagutu dut eta pia bat maitatu didate eta utzi didate egiten nahi dudana, espazio ezberdinetan, baina nahi nuen nolabait jaso eta hori, indar gehiago hartu zezan, ez? Eta bertan, dantzako klaseak eskaintzen ditut, hasi berriak diren pertsonentzat, inoiz dantza egin dutenak, edo agian beste dantza motak, edo. Eta gero ibilitakoak, ere, ez? Eta gero ere afro garaikidea eskaintzen dut, eta aurregi ere dantza sortzailea. Badaukagu ere mugimendu laborategi bat, mugimendu eta sorkuntza, hor piesatzo bat garatzen ari daia. Por cierto, ekainaren 2an, Biteriko kulturetxean, inork interesa edukiko balu ikusteko, zer dan, onena da bertaratu eta ikustea, ez? Doainik da, edo noretorri daiteke, eta hori da eskaintzen dudana, nik ematen ditudan sesioa dira hoiek, eta gero egoten da yoga kundalini, beste emakume batek ematen du, eta Feldenkrais eta hotza. Baina bai dira, hau da, niri sortzen zaizkidan, edo nik korputza ulertzeko dudan modutik, usteet, ahotza ere gorputza dala, eta parte dala, eta yoga kundalini bereziki energia ere lantzen du, eta zabaltze hau, gorputza irekitze hau, eta orduan, hori da, gutxi gora bera. Ekainak 2 esan duzu? Bai, ostirala. Ez aztu, Ostirala, hori da. Etorri. Eta ez dakit Arantzai gauza asko aipatu ditugu, baina ez dakit momentu honetan ere hola sorkuntzaren batean ote zabiltzan edo zerbait aipatu nahi duzun horrela? Beitu, gonaiz, ama izan nintzen, duela 7 urte, eta... Hori sorkuntza lana. Hori, kriston sorkuntza lana izan zamen, bai. Beitu, beltzaia sortzerakoan, aurdun nengoen, gero bukatu nuen ekirititia ematen. Baina gero egia da, beste ritmo batzu dira, nere gorputza ere, eta hor urte batzutan, geldiago egon naiz, baina orain, adibidez, Jesus Rubiok berriro deitu zidan, eta bere azkenengo piezan, dantzatzen nabil, akziones sencillas, oso lana ederra, Barakaldora gatoz, azaroan, aukera baldin badaukazue, es un festejo de la vida. Dantza hori da, eta berako ondo adierazten du, eta edertasunez beteta dago, eta hori berarekin nago, eta gero, beste proiektu batean, baina oraindik dago nahiko gordina, orduan, aurrera duzu kontatuko diguzu, eta gu joango gara, pixkanaka esaten. Oso ondo, Arantza, uste du ja 6ak bueltan ditugula, ez dago Juri? Bai, eta gurtzen joan beharko dugu saioa, eta gure gonbidatua, eta gure entzuleak, eta gu gure artean baita, eta listo, baina pentsatu dut, nola, elkarrizketaren hasieran fama telesaia aipatu duen gure gorko gonbidatuak, fama entzuten. Eskerrik asko Arantza gurera etortzeagatik. Zerbait izan da. Hartuko dugu bigarren kafe, kakotxartean, kafe bat beste zerbait hartuko dugu, eta gauza da hitzaki bat aukitza gehiago hitz egiteko, oso gustora egon gara. Eta esan bezala, 6ak gainean ditugu, beraz agur esan behar dizugu, baina bihar hementxe egongo gara, arratsaldeko 4 eta 5 naiz irratian, zuekin egunero bezala, hasteko azken kafe hartzeko bitartean,
hasi dantzan, guk ere hori egingo dugu eta. I got for you, and you can set it free. I can catch the moon in my hand. Don't you know who I am? Remember my name. I'm gonna live forever. I'm gonna learn how to fly. I feel it coming together. People will see me and cry. I'm gonna make it to heaven. Light up the sky like a flame. I'm gonna live forever. Baby, remember my name. Remember, remember, remember. Keep calm and bigarren kafea.